Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zer modu zaudete? Primeran espero dut. Ongietorri urtarrilaren 29ko magazinera. Gaurkoan hilero bisitatzen gaituen kolaboratzaile bat izango dugu. Josu Jimenez Maia, Nafar Ateneoko Euskara eta Herri Kultura eleduna. Normalean hilabeteko agenda ekartzen digu, baina oraingoan urtearen lehendabiziko hilean gaudenez, iazko ebaluaketa eta aurtengo programari buruz hitz egingo digu. Ez da gaurko eduki bakarra izango, elkarrizketa ostean artearen ibilbidea atala eskainiko dizuegu eta zehazki kidetasun topaketak deritzon erakusketa. Eta gutxi iruditzen baldin bazaizue, pasatako asteburuan Paul Urquijo zinema zuzendaria edo zinemagilearekin eta Nerea Torrijos jantzien zuzendariarekin izan ginen Lizarrako Museo Karlistan. Han hitzaldia eskaini zuten eta bertan errementari euskal pelikularen sortze prozesuaren inguruan aritu ziren. Hitzaldia eskaintzeaz gain, guri Saloa telebistari elkarrizketa bat eskaini ziguten. Aipatu beharra dago gainera Goya sarietan efektu berezi saileko hautagaietako bat dela filma. Gai asko kulturan fokoa jartzen duen gaurko programa honetan, has gaitezen. Mila 585 urtean hasiko gara. Urte horretan Londresen William Shakespeare dramagilearen Romeo eta Julieta tragedia estreinatu zen eta. Salto egingo dugu 19. mendera. 1839an Charles Darwin biologoa bere lehengusinarekin Emma Wedgwoodekin ezkondu baitzen. Arratsaldeon, hauek dira egunak utzi dizkigun titularrak. Marokoko poliziak Saharako lagunen Nafarroako elkarteko Alberto Jolis, Iratxo Bakedano eta Maria Perez de la Raya ekintzaileak atxilotu ditu. Basozainen lanposturako oposaketak deitu ditu gobernuak. Gaur elkarrekiko konfidantzaren garrantzia uztartuko da Guraso eskolan Iruñean. Eremu elektromagnetikoaren kutsadurak osasunean duen eragina ikertzea eskatu zaio Burlatako udalari. Bihar urtarrilako 30 antzerkiaroa euskarazko antzerki zikloa hasiko da Nafarroako antzerki eskolan. Iruñeko udalak antolatuta izotza apurtzen den ertza lana taularatuko da. Jarraitu dezagun egunkarietako azalak birpasatuz, hau da Diario de Navarran aurkitu dezakeguna. Lerroburu nagusian, gaurtik aurrera Nafarroako errepideen sareko 80 kilometro orduko abiadurara mugatzen da. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldea ageri da. Izenburua hau darama irudiak. Miguel Flañok Osasuna uzten du. Diario de Noticiasen kasuan titular nagusian hau irakurri daiteke. Gaur Nafarroako bide sarearen 80-ari eragiten dion 80 kilometro orduko muga indarrean sartzen da. Azaleko irudian Miguel Flaño bere familia lagunak eta kideekin ageri da. Miguel Flañok Osasunan bizitako 27 urteak ixten ditu izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian, komunikatu gabeko heriotza sahiesgarri bat salatzen dute Zabaian. Eta azaleko argazkiak pentsiodunen mobilizazio bat erakusten du hurrengo izenburua daramana. Pentsio duinen alde milaka eskutitz Monkloarantz. Hedabide euskaldunekin amaituko dugu eta hau da Berria egunkarian jarri dena. Goian izkin batean eskuinean, Zomorroek eta Joaldonek hotzak eta denboraleak izutu dituzte Iturenen eta Zubietan. Hori bizigiro atalean, azpian lerroburu nagusian, Zabaian hildako presoa ez zutela behar bezala zaindu ohartarazi du salaketak. Beherago azaleko argazkian Venezuelak Espainia duen enbasadorea ageri da, Mario Ricardo Isea,
eta bere esaldi bat jarri dute izenburuan. Nola onartuko dugu estatu kolpe bat eman nahi dutenen eskaria, zer dira boz libreak? Alboan zutabe batetan eduki gehiago, ekonomiari dagokionez, kafeko langileek ez dute sartu nahi Jerusalemgo tranbia egiteko lehiaketan. Azpian auzitegiak atzera bota ditu bigarren graduari buruzko beste 23 helegite. Mundua atalean, Talibanek eta Ameriketako estatu batuek oinarrizko zirriborro bat egin dute bakea adosten saiatzeko. Azpian, zutabearekin amaitzeko, 77.000 panel fotovoltaiko jarriko dituzte Araban. Eta bekaldean eskuineko iskin batetan, iskinean, irakasle ordezkoen zerrendak gaizki kudeatzea leporatu diote Jaurlaritzari. Amaitzeko, iskinean jarraituz, gehigarri berezia daramala egunkariak dioen ataltxoa daukagu eta aurre matrikulazioa izenburua darama izen emateko egunak dira hauek eta. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunean albiste hau jarri dute lehendabizi, Eduardo Santos 2. Orain baikoek katramilatuta segitzeko asmoa dute eta gu ez gara horretan sartuko. Ondoan eskuinean beste bi berri, Mendebaldeko Saharatik kanporatu ditu Marokoko poliziak 3 ekintzaile. Eta azpian Santiago Abascal Voxeko presidentea Iruñean izanen da heldu den astean. Goazen aste honetako jarduerekin Iruñ herriko agendaren bitartez. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan erakusketa kolektiboa Alfredo Sada elkarteko 30 artisten lanekin. Hiri geometria izenburupean erakusketa ikusteko aukera izango da sarrera librearekin. Gaur eta otsailaren 10 arte Nafarroako Unibertsitateko Museoan Génesis de la abstracción en los murales de Jorge Oteiza izenburua daraman erakusketa ikusi ahal da. Sarrerak 4,5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 6etan Juslarrotza Zibiboxean, familia eta haur eskola elkarren ganako konfidantza harremanaren gakoa izenburua daraman hitzaldia euskeraz eskainiko da. Sarrera libre baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 5etatik aurrera Juslarrotza Zibiboxean musutruk banatu egingo dira edo eskatu ahalko dituzue. Gaur arratsaldeko 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia gazteleraz Lekabeko Ilargi Gardiazabalen eskutik. Lekabe 2. Una comunidad rural. Sarrera libre. Amaitzeko bihar arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolan antzerkia euskeraz. Izotza apurtzen den ertza izenburupean sarrera 8 eurokoa da. Goizean zeroa lainotsu egongo da eta euria urria. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguerdi aldera giro epela espero da. Arratsaldetik aurrera haizea ipar-mendebaldetik finkatu eta indartu egingo da. Arratsaldean euritara joko du berriro egunaren amaieran atertuz joango da. Azken ordutan elurkota 700-800 metrotan kokatuko da. Asteazkenean zeroa oso lainotsu egongo da. Eguerdian ostarteak zabalduko dira. Egunaren hasieran eta bukaeran euria egingo du noizbehinka. Goizaldean elurkota 600-800 metro inguruan kokatuko da. Egunaren lehenengo partean mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Arratsalde gau partean hego-mendebaldekoa nagusi. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko da.
Iruñerriko berriak ezagutuko ditugu orain, lehendabizi Berriozargo albisteak. 2019-2020 ikasturteko aurre matrikulazio kanpainan bete-betean sartuta gaude. Epea otsailaren 4tik 8 irekiko baita. Berriozarren kalitatezko eskola publikoaren alde egiteko konpromesua erakutsiz, bisiten bitartez familiek herriko bi eskolak ezagutzea bultzatzen da. Eta hori da guztia Berriozarri dagokionez. Burlataren txanda. Burlatan ere, hurrengo ikasturtereko aurre matrikulazio kanpaina abian da. 3 urteko aurrendako epea otsailaren 4tik 8 irekita egongo da, aipatu egin dugun bezalaxe. Izan ere, Ermitaberri ikastetxe publikoan D eredua aukeratzea bultzatzen da. Haien esanetan bertako kulturarekin harremana indartzeko edo sendotzeko. Bestalde, Burlatarekin jarraitu urtarrilaren 25-tik, pasaden astetik, garbigune finko berri bat dago. Etxeko hondakin berezien bilketa burutzeko helburu edo xedearekin, esate baterako pintura produktuak, sendagaiak edo ibilgailuetako produktuak, Burlatako kulturetxeko aparkalekuan kokatuta dago eta astelehenetik larunbatera bitarte funtzionatuko du. Burlatako berriekin amaitzeko, bihar urtarrilak 30, arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean, erradiakzio elektromagnetikoaren eraginaren inguruan udalak egindako ikerketaren emaitzak aurkeztuko dira, hitzaldi baten bitartez, eta konsistoriotik udaletxetik gonbidapena luzatzen da. Egin dezagun aurrera, Burlata alde batera utziz, Orkoiengo berriekin. Orkoiengo udalak adierazpen instituzionala egin du herriko bi nerabek izandako jarrera goraipatuz. 2017ko azaroan bi gazteek gauez etxera bueltatzen ari zirenean gizon batek emakume bat erasotzen ikusi eta bat bi edo 112 zenbakira deitu zuten. Foruzaingoaren aurrean deklaratu zuten ikusitakoa eta haien testigantza epaitegian partekatu. Udaletxetik eskerrak eman zaie bi gazte hauei eta haien portaera eredugarritzat hartu behar dela adierazi eginda. Albiste gehiago, pasaden astean urtarrilaren 25ean Mendikur kirol guneko obrak edo lanak amaitu egin ziren igerilekuak berriro ere irekiz. Iruñerriko berriekin bukatzeko hauek dira Iruñeko albisteak. 21 pertsonek komunikazio sare eta mikroinformatikako teknikari bezala formakuntza jasotzen ari dute Arrosadia auzoan euren enplegagarritasuna hobetzeko. Proiektu honen atzean udalak bultzatutako edusi estrategia dago, baita Telefonika Fundazioa Konekta Enpleo programarekin eta Munduko Medikuak taldea. Caja Navarra Fundazioaren kolaborazioa ere izan da ekimenean. Albiste gehiago Iruñarekin jarraituz. Atzo arratsaldean urtarrilaren 28an euriaren ondorio Zargaibaiaren gorakada dela eta Iruñeak alerta aktibatu zuen. Udaltzaingoak Kaparrasoko Errotako eta Burlatako bidean kokatutako ibilgailuak mugitzea gomendatu egin zuten. Honen harira eta gaia aldatuz, hiri komisioak Santa Engrazia presa konpontzeko beharra mahaigaineratu egin du. Iruñeko udalak hartutako konpromesua birgogoratuz. Amaitzeko Iruñeko albisteekin eta Iruñerriko berriekin, Presidentzia Komisioak Euskararen erabilera bultzatzeko eta hizkuntza sustatzeko proiektuaren ordenantzaren osoko bilkura onartu egin du. Orain, sartuko garen otsailean eztabaida irekiko da. Gaurkoz bukatu egin dugu zuekin egoteko tarte hau, ni ez naiz gehiago agertuko, baina bi edukiekin utziko zaituztegu. Alde batetik artearen ibilbidea eta bestetik Errementari pelikulako zuzendariari eta janzkera zuzendariari, Paul Urquijo eta Nerea Torrijos egindako elkarrizketa eskainiko dizuegu. Horrekin utziko zaituztegu beraz, bihar arte.